Kaixo, Mirari. Kaixo. Zermur. Ongi, oso pozik, gonbidatu nazulako, eta gustoa, bai, pozik. Mirari, oiartzungoa, ez? Bai, oiartzungoa, pikoketa baserrikoa. Bai, eta bueno, guain, igual, herrian denboa gutxi pasatzen dut, guain, azken boladan, baina, bueno, bai, oiartzuarra. Baina, non bezizea. Bertan. Baina, nola mendipuntan bizena izan, iten naiz askotan herritik pasa eta kitxo. Bai, xerri batean. Bai, hoi da. Agurtukutza aldetik. Ez, aiako harritara bidean, bai. Agurtzulo eta hori. Beste aldetik, bai. Oiartzun handia da, baina, bueno, mendipuntan, nik beti hori izate. Baina, Mirari, ezagutzen dugu bat ezagutza. Betxe mundutik eta abar eta suposatzen betxe munduak zinela, Bai, bueno, bertxe munduan ibilitakoa, zakitan malau bat urterekin edo hasi nintzen bertxe eskolan, eta, bueno, oso urte politiak izan ziren, emankorrak, bertxe dalekuta junitzen, jende asko ezagutu nun, eta, bueno, gehoia, plaza batzuk eta iten itun, baina, bueno, plaza txikiak, ez kristontzeak. Eta, bueno, ja, 22 urtekin, utzi inun. Lanagatik, eta, bueno, ostalaritzan aritzen nintzelako, orduan, tabernan jai eskatu behar nun plazak itxeko, eta, bueno, sortu ziren, batera ezintasun batzuk, eta utzi nun, bertsolaritza. Gogoa izango ebalabio jabetzea, ez? Bueno, nik uste dut nahiko modu naturalean izan zela, Bueno, bertxe eskolara ere geuzta gutxilo juten itzen, buruare erdoildu iten da, kantatzeare gehiago kostatzen da, eta, bueno, pixkanaka, utzi nun. Ez zen, bueno, erabateko mozketa izan, baizik eta oso modu naturalean. Mirari, baina taula batzuk, zapaldu dituzu. Bertxe munduan eta jakin nahi dut, zelako esperientzia izan zen. Oso politia. Nik uste dut asko ikasi nula, bertxe eskolan eta plazak ematen dizula bertigoa, baina bada gustatzen zaizun zerbait eta nola bertxetan moldatzen nintzen eta banekin, nintzen onena, hori badaki. Baina bai gustatzen zitzaiten lagun giroi baitare eta bai plaza batzuk baitutela gogoan eta politia, garai politia bezala goratzet. Eta gutzean hori abitzungo txapelketa, ez? Bai, lehen bertxo hastian baitan antolatzen zen txapelketa eta bertan kantatzeko 6-7 urtekin hasi ginen gure bai parte hartzen, eta guretzako zen zita garrantzitsuna, ez? Oiartzungo txapelketa. Eta, jende askok parte hartzen zuen, taldeka, binaka, urte batian banaka intzen, baina, nik behintzat taldeka eta binakako zean, urte batian irabazi nun, eta, hori da nik bertxotan duten txapela bakarra, eta beti esatet arro gainenik txapela bat dakat, Oiartzungo txapelketa, eta gogoratzen dut, kariño handiz, ze, bikoteka zen, eta Ametxe Arzailusekin osatzen un bikotea, eta, igual izango da, bertxotan gehien indeten aldia, ez? Asko prestatu nun txapelketa hori, eta, errex, nintzateko errex iten nun bertxotan. Zu pertsonalki zer buguzen behin taula gai gota. Ez dakit. Hola, helburuik ez nagantzen potoik ezitea, eta iten itun. Helburutako bat, saiatu bertxo txukunak osatzen eta ongi pasatzen, ez? Gio egia da, igual plaza batzuk txarrak suertatu zitaizkitela eta plaza txarrak imitula, eta nik ontan segi beharraldet, ez? Eta, galdera asko itizkizu zure buruai, baina, helburua zen, albatzen bertxo txukunak edo balekoak botatzea, eta potoik ezitea. Nola egan maitezen duen gaia jaso eta bertxoa botatzeagako
momentu hori, isilune hori, tentsio hori. Oba, aztutara dakat, baina nik uste buruak oso azkar funtzionatzen dula, ez? Eta bueno, entrenature horretarako entrenatzea, ez? Ba, gai bat entzun eta bertso eskolara hortako jutezea baita ere, ez? Gaia entzun eta jasotzeko ideia desberdinak, geho, bueno, ez da berdina, bakarkako gai bat jartzei zutenean, orduan gaina, ez? Historio baldo osatu behar dezu, eta, bueno, gogatzen naiz horrek igual gehiago kostatzen zit, lan gehiago ematen ziala, ez? Baina geho, bai, hor sortzen da, holako, ez dakit, beste pertsolariek esango zizut, bai, holako, mono, bai, eta, claro, egia da, bat denbora azkar pasatzen da, zuretzat poliki, osea, jendean zat dijoa, hau zenbat aida tardatzen hau, eta zu, 6 motakoet, eta orduan, baina, bueno, pixkana gartzen juten da baita ere. Mirari, beke udalakoak ere emango zizuten alako oinarri bai, bertsolarizarentzako edo alderantziz. Bai, ni uste bertsolarizakoak eman ziatela beste ikuspegi bat Euskal Herriakiko, lagun on asko, eta kriston esperientzia bi aldiz junitzen, eta guaindikan orduko lagun batzukin harremana badakat, ez? Eta oso polita. Izaten da, berriz elkartu, ia 20 urte pasadia ordutik, eta bueno, barre librean inun bakarrizketa bertsolaritzai buruz, eta orduan aipatu nituen, ez? Eta jende askok idatzi zian, bertsolalekutan egontakoak nerekin, eta bai, osea, niretzat izan zien 2 urte oso magiko, 2 udara oso magiko, eta gero txapelketa iristen denean, ez, txapelketa nagusiakin edo finalekin, jute geanean gehienak bueltan ibiltzen geha eta elkartzea eta ikustea, eta bueno, oso polita bertsolarizakoak. Ikuste dezue, izakendurik, desde luego, komentatu behar bakarrizketetan ikusi zaitugu. Nifi pauta genitune, zaketu nolaten berritxan mundutek bakarrizketak egitera. Bertso mundutik iritsi nintzen, bakarrizketak egitea, ez? Edo humorera pasatzea, ez dakit ze urtetan izan zen, txapelketa nagusian jarraipen egin genuen Argian, Argi aldizkarirako web saio bat, eta hor bertan Ander Lizarralde, Arraitz Lasarte, eta unai gaztelumendikin saio bat aurkezten nuen, ezta? Eta hor bat zeon, humoreakin lotura bat, humore saio bat zen, baina nik gustora sentitzen nintzen registro hortan. Eta geho inguruan, saio ikusten zutenak lagun bat nakan, behar esaten ziela, mirari, hasi bakarrizketa egiten, balio ez du, historia batin, ez dakize, hola pasatzitun pare bat urte, ni animatzen eta nahi lata ematen. Ni zaten, keba, nik zein. Eta bueno, hola guain dela 4 urte, erabaki nun, iningoet. Eta bueno, hoi da, esan nun, iningoet, eta nire inguruan banitun lagunak, igual, sinisten zutenak niregan, nik nire buruan baino gehiago. Eta, bueno, babestu ziaten, nire prestatu nun, eta, bueno, eguna jarri genuen, eta inun, eta hola hasi nintzen, geho Idoia Torregaraikin elkartu nintzen baitare, eta sortu genuen bakean dagoena bakean utzi, eta 4 urte, 3 urte, bakarrizketak egiten. Bakarrizketak oso komplikatuak izango dira, nire ustez humore mundu eta belotik dagoen zailena bakarrizketak egitea, ez? Bueno, izan liteke, klaro, nik oida iten detena eta guain modu nahiko errexian edo naturalean, ez? Ateratzen zait, baino bertigo emateu, azkenean holtzara zu bakarrik zoaz. Eta jendeak bakarrizketakin espero du parrei ja. Eta igual ez dio graziik iten, baina zu holtza gainean zaude, eta jarraitu inbar dezu. Batzutan, zuretzat kriston txistea denak, beste ezin horrek graziik jen. Eta zu, parrein bertzuten.
ba ez dute egin, eta venga, ba, segi ez, eta baina, bueno, nik usteet hortan entrenatu iten dela, ez, ba, futbolistak entrenatzen dute, ba, futbolian ongi jokatzeko, guk entrenatzen dugu txorakeriek esateko, oi. Eta gainera, kontuan eduki behar dugu, pertsona guztiak ez behala berdinak, igual zeutzako kriston grazia ematen zuen gauza bat, igual niri ez. Hoi da, humorea hoi da ez, ez da unibertsala, tristura berdina da hemen beste herrialde batean tristurakin denak konektatzen dugu, baina humorea ez, oso pertsonala da, gainea, etxe batetik besteare asko aldatzen da. Eta orduan, bueno, bai, ez da erresa, saiatzezea, eta gainea, ba, gaur egun ematen du ezin dela ez erresan, ze jendea oso erres mintzen da, eta bueno, nik uste denai buruz parra egitekeela. Dena, Google burutik hasita. Bai, nik bakarrizketak inen hasi nintzenean, nire burua iparre inez hasi nintzen ez da, nire burua iparre inez, nik uste humoreak lagundu ditela nire bizitzako momentu gogorrenetan aurrea egiten, erraminta bat badela eta ba, ikustea bizitza humorez, betaurreko humore dun hoiekin ez, eta bueno, ba, gaizki baldin bazadure parrain, miseriak hor jarraitzen dute, baina mono. Eta humorea ez da, alokara soil bat, niko ikasien bizitzen humorea da, eta beti esaten tresna bat, nun humoretik abiatuta lanu daitezke bizitzako edozein gai, edozein situazio ez. Hoi da, ba, azkenean, zuk esan dezun bezala ez, ez da algaraitea, baizik eta, bueno, holako txiste maltzur bat botatzea eta beste irriparre bat ateratzea edo ze pentsatu ematea edo guaina esantziak pentsaraztea hori humorea da ez, eta humore mota asko daude, eta bueno, nahi adibidez humore gaiztoi, jendea izirikatzeko asko gustatzen zait. Nahi bat. Nik hau ez dut esan esateko gogoan baina ere momentu aukitu eta bai humorea ez aikea da, ba, nik gauza bat esango dizut eta nola jokatzen dezuzu, bizka esperimentala osea. Humorea da poza, humorea da paga egitea, humorea da alaitasuna, humorea da azerrea, humorea da tristura, humorea da ulerturiatu ze kontradukzio zeidutzen duzu. Bai, esan dezuna gaina oso polita da ez, eta bereziki humorea aserrea da, humorea tristura da, eta bai nik hoi bizitu detelako ez, eta nik bete esatet, tanatorio batean txisteak egin ala izatea, hoi kristona da, gaitasun hori eukitzea, eta zure buruai olako egoera batean, eriotza egoera batean ere, parrain alizatea ez, bai mina hor dago, baina ni egoera hortan ehondu naz, eta asko arintzen du. Orduan, bai, humoreak nik ustez, denak erabiliko bagenu erraminta bezala, bizitza ikusteko modu bezala, gauzak igual arinago egingo litzaizkiguke, naiz eta bizitzen naizeana oso potoloa izan, ez? Tristura potoloa edo haserre handi bat edo bai, humorea kristona da. Nahi guena da, zazpi urte, datorren apirilean ingoltu ezortze, ama hilaguntzezainak eta oso identifikatuta sentitzen esan dezuna tanatorio batez paga egin dezakezu ez. Hor, gaitasuna hori
sentitzea eta berriunek izageteak oso izkutatuta daka edo inkluso esako nuke tabu baten antzera. Bai, bereziki eriotzakin, ez? Badirudi ezin dela kontua da nondik iten dezun parre, ez? Eta, bueno, neik inguruan, tokatu izan zaizkin nire bizitzan eriotza nahiko fuerteak eta gazteenak eta zea, eta ni saiatu naz, negarrez egon da ere txisten botatzen. Eta horrek lasaitu iten du, ez? Eta ez da parreik jozula hilden horri, baizik eta egoerai, bizitzai, ze bestelaren nahiko miseritan bagaude. Orduan, gai balin batzea horreik parreikeko, beira. Nik beti, lagun batzuei eta komentatzen, ez? Gaizki pasatzen egon du geha, eta sani egin behar dugu irratsaio bat edo zerbait, bakoitzak gure miseriak kontatu eta parrein. Eta izu, miseriak hor jarraitzute, baina ordu bete parre zeoten batzea, ze parreitea gorputzantzat ona da, ez? Giharrantzat, bihotzantzat, animoantzat, orduan, parreitea da munduko gauza onena, botika onena, orduan, aprobetxatik behar deu. Ni paga askotak deskontrolatuak, osea, ni antzekia indez eta sufritu iten du, zergatik pagez. Azten ezin gehau eta sufritu iten du. Guri, emanaldi batzutan, Idoia Torregaraita bilei pasa zaigu. Gure txisteengatik guainik parreiten dugu. Eta orduan, gertatzen zaigu parrez hastea, eta gehatu berri izatea emanaldiak, ez dakit, parrezaldia pasa arte, ez? Baina hasi parrez, eta klaro, jendeak kontagiatu jen da. Orduan, jendeak berriz holtzara kontagiatzeu, eta itxoin pixkat, eta parrengo deu lasai, eta gero jarraitxuko deu. Holakoa pasa zaizkigu, ez? Hola, politiena. Bai. Eta guk esaten dugu, guainikan, 200 aldiz kontatu ditugun txistei, parreike dugu. Gure txistei, horrek esan nahi du, bide honetikoa zela eta jarraitzeko asmoa badakagula. Irratian ere egoztea, irratsaio batzu. Bai, irratian, Oiartzun irratian, lanian egon du nintzen, 5 urtez, eta oso politia izan zen, garaioi. Bai, eguneroko magazin egiten genuen, eta gero bestelako saio batzuk bai, elkarrizketa saioak, eta gero Euskadi irratian, eta gaztean, eta kolaboratu dut, infozazpine bai, irratia bada gustatzen zaiten medio bat, eta bai, betire umoreakin lotuta gaina kolaborazio desberdin horiek egitea, politia da. Eta orduan, deitzen diatenean normalian, ez esaten dut. Gustatzen daitelako. Zer da irratia zuetzat? Netzako da konpainia. Irratiak bertan lan egiten unean, edo irratian hitz egin izan detenetan, konturatzea zenbat etxetara iristezean. Eta da bapatekotasuna baitare, zuzenean zaudenean bereziki, ze gaur egun podcastak eta asko egiten dira, eta bakoitzak nahieran entzuten du irratia, baina momentuan entzutea eta momentuan jasotzea, kalean pasatzen nahi denoi, edo festak dienean, edo beste ekitaldi bat denean, eta zuzenean daunean kazetaria hori kontatzen, ez dizu igual beste medio batek hain errex ematen, ez? Eta bai, irrati kritikak egiten ondu nintzen baitare berriarako, eta orduan ja eskatzen zian irratia beste modu batean entzuteak, baina gustora entzuten duten komunikabidea bat da, bai. Telebistan zerbait egingo zenun, aunque sea kolaborazio bat, borrelipea komentatu dezu. Telebistan, bere garaian egon du nintzen ni luzen, beti kamaratzean ibili naiz, ez? Produkzio lanetan, egunak egin duen baitare gidoilari, bain dela, egunak egin du ontzen. Ilabete batzuk. Bai, justo izan zen, pandemia aurreko, 2018-2019 tartean. Nagoi. Hori da. Eta horre ere gidoilari izan nintzen, eta geho, lehengo urtean hasi nintzen txorienen, gidoilari bezala.
Eta bai oso gustora, egia esan lantalde oso polita, bertan jarraitzen dut, eta iaz bai barre librean gidoilari izan nintzen, eta oso esperientzi aberasgarria. Alde hortatik, azkenean bi lan eukin ditun, ez? Bai txorien eta barre librea, baina astero idazten nun bakarrizketa bat beste norbaitentzat, eta gero aukera eman ziguten guri iteko baitare, ezta? Eta guztua, oso esperientzia polita. Mirari, eta nik falta botatzen lehen oiten nun galdera bat irekian ibilestaben nun. Zer dauka irekiak telebistak ez duena? Nik uste irratian gauza gutxikin, gauza asko egitezkela. Telebistak eskatzen dula aurretik dena prest, ez? Argiztapena, kamarak enfokatuta ez dakize. Lana, aurretik gauza asko edo jende gehiago. Eta irratian azkenean ez du asko behar. Mikrofono bat eta efekto batzukin edo musika batzukin eta ongi landutako gidoi batekin gauza asko inlitezke, ez? Eta nik uste, hoi dakala, magioi, gauza gutxikin, gauza handiak kontatu litezkela. Eta, beste galdera esperimentala ingo dizu bukatzeko, guantzioko butu zai. Ingo zenuke, bakarrizketako udaleko batzuk etorkizun batean. Izan liteke, ona izan liteke ze bakarrizketa baino igual umore udaleko batzuk, baina taller desberdinak, bakarrizketak, antzerkia, nik uste egin litekela, Euskal Herrian badaula jendia prest olako udaleko batzuk gidatzeko, eta da, proposamena botatzea, eta igual sortuko da, bai? Gogoak ditut, osea, Bale, ja buruak martxan jarri etet esan, gero bialiko itxu, WhatsAppak eta ziko naiz. Ni bezalako gara, Bueno, mira, eskerretu zeagatik benetan. Eskerrik asko zuri eta nahi duzun arte. Bidaliko jago musuan iba, denei. Bidaliko jago. Bueno, aio! Agur!